Kaixo, ongi etorria, La Loca de la Casaren kakorratz lanean hasteko online kurtsoaren laugarren gaira. Laugarren gai honetan kakorratz lanean erabiltzen diren simboloak edo irudiak irakurtzen ikasiko dugu. Horretarako, nire amonak oparitutako aldizkari hau erabili nahi dut, urte pilo bat ditu, uste dut 80. hamarkadako aldizkaria dela. Irudietan eta estetikan ere oso argi ikusten da, eta paperaren kolorean ere oso argi. Eta atzeko partean, hiztegi bezalako hau dauka, eta bertan, naiz eta erderaz egon, euskaraz itzuliko dugu, ikasitako puntuen irudiak azaltzen zaizkigu. Hasteko kadeneta edo kadeneta puntua dena, borobil honekin erabiliko litzateke, eta hemen ere azaltzen du nola egin. Ondoren puntu ertaina, T bezalako iruditxo hau izango litzateke, hemen ere azaltzen du nola egin. Ondoren puntu baxua egiteko ere isa bezalako irudi bat erabiltzen da. Puntu altua edo bareta marrazteko, puntu ertaina bezalako T hori, baina marratxo txiki bat jarriko litzaioke erdian. Bai? Eta gero, puntu irristatuan, puntu raso deitzen dio hemen, kadenetaren borobil berdina erabiliko litzateke, baina barrutik margotuta, horrela beltzean. Eta hor ere, hemen dauzkazu adibide batzuk. Eta ondoren gero puntu altu doblea, hirukoitza, pina puntua eta horrelakoak daude, baina horiek oraindik ez ditugu ikasi, beraz, ikasi ditugunekin zentratuko gera. Ikus dezagun orain, proiektu lineal baten patroia edo marrazkia, eta argazki txuri beltzean dago, baina argazki honetan ikusten da nola gelditzen den patroia hau jarraituta kakorratz lanaren emaitza. Hau egingo dugu pausoz pauso, lerroz lerro ikusteko nola jarraitzen den. Ondoren, borobilean egindako eredu hau jarraituko dugu, eta ere pausoz pauso egingo dugu, ikusten duzu bezala, koloreekin ere markatuta daude lerroak, eta horrek asko erresten du lana. Gainera hemen markatuta dago lehenengo, bigarren, hirugarren eta laugarren lerroa direla. Eta ikusi ditugun puntuak erabiliko ditugu, katetxoak eta puntu altuak. Ikusten duzun bezala. Eta, egingo dugu orain pausoz pauso. Egin dezagun orain, eredu hau, hasieratik, lehenengo pausoetatik, lehenengo kate luzea, edo katetxoa, hurrengo lerroa, ikusten duzun bezala, lehenengo eskubira eta gero ezkerrera errepikatzen ditugu lerroak. Az gaitezen. Hementxe daukagu katetxoa, azken katea zein den jakin dezagun, nik gomendatzen dizut, markadore bat edo kate orratz bat jartzea azkeneko puntuan. Horrelaxe, orduan hor badakigu azkeneko katea hori dela. Eta orain, iritsi gera oneraino, eta 1, 2, 3 kate egingo ditugu altuera emateko, eta beste bat distantzia hau egiteko. Beraz? 1, 2, 3 altuera, 4 distantzia hori egiteko. Eta ondorengo marrazkia puntu altu hau da, eta markatu degunetik 1, 2, 3 katetxoan egingo genuke, orduan. Puntu altu hau, 3 horretan. Hartuko dugu aria, eta markatu deguenetik 1, 2, eta 3 katetxoan, sartuko dugu erratza, kakorratza, aria hartu, lehenengo 2 eraztunak bildu, hurrengo 2 eraztunak bildu, eta hortxe egin dugu lehenengo puntu altua. Jarraitzeko 1, 2 eta 3 katetxo egingo ditugu. 1, 2, eta 3. Eta berriro ere beste puntu altu bat egingo dugu, katetxo berean, orduan. Hartuko dugu aria, eta katetxo berean kakorratza sartu. Oso ondo, aria hartu, lehenengo 2 bildu, aria hartu, eta azkeneko 2 bildu. Eta hortxe egin dugu lehenengo V modukoa.
Beste katetxo bat egingo dugu distantzia hartzeko. Eta berriro beste puntu altu bat egingo dugu. Eta zenbateko distantzia daukagu? 5-koa. 1, 2, 3, 4. Eta 5garrenean sartuko dugu, orduan. Hartuko dugu aria eta 1, 2, 3, 4. Eta 5garrenean sartuko dugu. Horrelaxe. Hartuko dugu aria, lehenengo 2 eraztunak, eta horrelaxe. Berriro ere, 3 katetxo egingo ditugu. 1, 2, eta 3, eta berriro puntu altua puntu berdinean. Horrelaxe. Eta hortxe daukagu hurrengo marrazkitxoa. Beste katetxo bat distantzia hartzeko. 1, 2, 3, 4 eta 5. Eta hortxe 5garrenean sartuko dugu kakorratza, puntu altua, 3 katetxo, 1, 2 eta 3, eta berriro ere beste puntu altua, hementxe. Horrelaxe. Hortxe, 3 marrazkiak. Ondoren amaitzeko, beste katetxo bat egingo dugu. Eta oraingoan, 1, 2, 3. 1, 2, 3. Hortxe, 3garrenean sartuko dugu. Eta hortxe. Hementxe dauzkagu marrazkiak. Orain, buelta emateko egingo dugu. 1, 2 eta 3. Eta hemen adierazten diguna da 1, 2, 3, 4, 5, 6 eta 7 puntu altu egingo ditugu arkotxo bakoitzean, marrazkitxo bakoitzean. Orduan, hasiko gara. 1, denak puntu altuak dira. 2, 3, 4 eta 5. Horrelaxe. 6, 7. Berez ditugu 7 puntu altuak. Eta orain, katerik gabe beste 7 egingo ditugu hurrengo marrazkian. Kasu honetan, ez dugu kakorratza puntutik sartzen, baizik eta borobilean, edo arkito horretan, V horretan. Aria hartu, azpitik sartzen dugu, horrela. Aria hartu, azpitik sartu, hortxe 3garrena. Aria hartu, azpitik sartu, 4garrena, 5garrena, 6 eta 7. Horrelaxe. Hurrengo marrazkian gauza bera egingo dugu. 1, 2, 3, 4, 5, 6 eta 7. Eta orain, amaitzeko, ez da oso ondo ikusten, baina hemen beste puntu altu bat markatzen du, hasierako 3 puntu horien gainean. Orduan, hasieratik, markadoretik 1, 2, 3 kontatuko dugu, aria hartu, eta hortxe sartuko dugu kakorratza. Eta hemen beste puntu altu bat egingo dugu. Eta hortxe lehenengo lerroa. Bai?
Hurrengora jarraitzeko, 1, 2, 3, 4 katetxo egingo ditugu altuera eta distantzia hori emateko hasieran bezala, baina oraingoan puntu altuak katetxoetan egin beharrean 7 puntu altu horietatik erdikoan egingo ditugu. Orduan, 1, 2, 3 altuera emateko, 4 distantzia emateko, lanari buelta emango diogu, eta orain aria hartu, eta 1, 2, 3, 4 katetxoan, hortxe, puntu altua egingo dugu. Berriro ere 3 katetxo, 1, 2 eta 3, eta berriro hartu, eta puntu berdinean, horrelaxe. Eta hor egin dugu hurrengo V moduko hori. Distantziarako beste katetxo bat egingo dugu, eta berriro ere aria hartu, 1, 2, 3, 4, eta hortxe. Puntu altu bat, 3 katetxo, horrelaxe. Beste katetxo bat, distantzia hori hartzeko, puntu altua berriro, 1, 2, 3, 4 puntu altuan, 1, 2, 3 katetxo, eta berriro ere, horrelaxe. Eta orain, amaitzeko, katetxo bat eta puntu altu bat aurreko 3. katetxoan. Katetxo bat eta puntu altua 1, 2, 3 azkeneko katetxo honetan. Eta amaitu dugu lerro hau. Berriro ere jarraituko dugu 3 lerro altuera, 7 puntu altu aurrekoan bezala. 1, 2, 3, lanari buelta, eta 7 puntu altu arkito edo V bakoitzean. Listo, horrelaxe egin ditugu lehenengo 2 lerroak, eta horrela sekuentzia berdina jarraituko genuke, nahi dugun luzera hartu arte, eta baita ere egin dezakegu nahi ditugun marrazki guztiak. Agian 5, 7 edo 20 nahi ditugun guztiak, eta gero gora, berdina, gustokoen dugun marrazkia. Eta ikusten duzun bezala, bakarrik oinarrizko puntuak jakinda eta marrazkiak irakurtzen, edozer gauza egin dezakezu. Oso erresa izango da. Ondoren, borobilean egindako eredu hau jarraituko dugu, eta ere pauso egingo dugu, ikusten duzu bezala, koloreekin ere markatuta daude lerroak, eta horrek asko erresten du lana, gainera hemen markatuta dago lehenengo 2., 3. eta 4. lerroa direla, eta ikusi ditugun puntuak erabiliko ditugu, katetxoak eta puntu altuak. Ikusten duzun bezala, eta, egingo dugu orain pauso. Gaitezen eredu borobil honekin, beste egunean ikasi genuen bezala, lehenengo borobiltxo ikusi dezagun, lehenengo eraztun magikoa egingo dugu, ondoren 3 katetxo altuera hori hartzeko, eta gero 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 puntu altu egingo ditugu. Honekin 16 izango dira. Lehenengo eraztun magikoa egingo dugu, horrelaxe, eta katetxo hau ondo itxi, eta orain altuera 1, 2, 3 katetxo, eta orain 15 puntu altu. Kakorratza eraztunaren barrutik pasako dugu, hortxe aria hartu, aria bildu, 2 eraztunak bildu, 2 eraztunak bildu. Eta horrelaxe, 15 egin arte. Hementxe 15 bakarrik falta zaigu,
15garrena, horrela, eta beste egunean ikasi genuen bezala, libre dagoen ari honetatik tira egingo dugu. Eta orain, lehenengo 3 puntu haietako 3garrenetik aria sartu, irristatu, hemendik ondo tiratu, eta egin dugu lehenengo eraztuna, lehenengo lerroa. Kasu honetan, lerro berdea izango litzateke. Bigarren lerrora pasatzeko, 3 katetxo egingo ditugu altuera hartzeko, eta ondoren egingo dugu katetxo bat, puntu altu bat, katetxo bat, puntu altu bat. Puntu altu bakoitza, hemen dagoen puntu altu bakoitzean jarriko dugu. Horrela, lehenengo 3 katetxoak, beste bat distantzia hori hartzeko, 4, orain aria hartu, eta hurrengo puntu altuan sartuko dugu kakorratza, aria hartu, eta puntu altu hori egina. Katetxo bat, aria hartu, eta hurrengo puntuan beste puntu altu bat. Katetxo bat, aria hartu, eta hurrengo puntuan puntu altu bat. Beste katetxo bat, hiletxo bat dago hemendikan. Horrelaxe. Katetxo bat, eta puntu altu bat, aurreko puntuan. Katetxo bat, eta horrelaxe borobila amaitu arte. Azkeneko katetxo, puntu altua daukagu hau, beste katetxo bat, eta hemen 1, 2, 3, 3garren katetxoan kakorratza sartuko dugu, eta puntu irristatu bat borobila amaitzeko. Eta ikusten duzun, nola galitzen diren tartetxo horiek, bai? Egin dugu beraz, 2. lerro hau. Has gaitezen 3garrenarekin, hemen izango lirateke berriro 1, 2, 3 katetxo, eta puntu altua. Katetxo bat, eta 2 puntu altu, aurreko lerroan katetxoa dagoen leku berdinean. Beraz, egin dezagun. Lehenengo, aria korapilo irristatu batekin erdira pasako dugu, eta hemen 1, 2, 3, hori puntu altu bat bezalakoa izango litzateke, beste puntu altu bat egingo dugu hemen. Kasu honetan, kakorratza zulotik pasako dugu, bai, tartetik. Horrelaxe. Hor dauzkagu, 2 puntu altuak izango litzatekena, nahiz eta hau 3 katetxoekin egin, ondoren katetxo bat, eta berriro ere beste 2 puntu altu hurrengo tartetxoan. 1, eta 2. Beste katetxo bat, eta 2 puntu altu hurrengo tartetxoan. 1, eta 2. Beste katetxo bat, eta 2 puntu altu hurrengo tartetxoan. Eta horrela, borobila amaitu arte. Iritsi gera bueltaren amaierara, eta hemen ikusten dugun bezala, azkeneko katetxo bat egingo genuke, eta puntu irristatua 3. katetxoarekin. Beste katetxo bat, eta hemen 3. katetxoan kakorratza sartu, eta puntu, eskapatu egin da,
eta puntu irristatua. Laugarren lerro hau egiteko orduan, ikusten dugun bezala, hemen bukatu dugu, eta hementxe, justo zulo honetan, egingo ditugu hurrengo 3 katetxoak, bai? Zulo honetan, 3 katetxo horiek puntu altua izango dira, beste birekin egingo ditugu, gero ondoren katea, eta 3 puntu altu katetxo bat dagoen leku bakoitzean. Beraz, hemen gaude, atzeraka egingo dugu pixkat kakorratza puntu irristatu batekin. Tartetxo horretan gelditu gaitezen, eta ja tartetxoan gaudela, 1, 2, 3, eta beste 2 puntu altu. Hortxe ditugu 3 puntu altu horiek, katetxo bat, eta beste 3 puntu altu, katetxo aurreko lerroan, katetxoa dagoen lekuan. Beste katetxo bat, eta 3 puntu altu. 1, 2, eta 3. Beste katetxo bat, eta horrela, jarraituko dugu lerroa amaitu arte. Iritsi gera azkeneko tartetxora, honetara, eta orain puntu irristatua egingo dugu, 3 kate hauetatik azkenekora. Horrelaxe. Puntu irristatua, eta amaitu dugu. Ikusten duzu, ze marrazki polita gelditu den. Eta hau, honen eredua.